Lehenik eta behin zorionak, munduko txapelketara joan eta gainera 3. postua. Espero zenuen? Eskerrik asko, espero ez, ze jendean oso da eta ez nuen espero klasifikatzea. Munduko honenen artean ibili zara, maila altua aurkituko zenuen. Bai, oso altua, gaina mutien artean eta ikusten zenuen ze tokita hilo bartzian eta nik uste nuen baita areaino, areagora hilo bar nitzala. Neska gehiago ikusi dituzu maila horretan aritzen, hemen ez da oso ezaguna nesken artean kirolau, ez? Ez, hemen neskak 2-3 gea eta area iritsi eta han 12 ginen. Eta orduan, inoiz nituen ikusi hainbeste neska konpetitzen. Espero zenuen sailkatzea eta gainera 3. egite hori? Ez, lehenengo Espainikotan klasifikatu behar genuen eta Espainikotan ez nuen uste ez da klasifikatuko nitzanik eta gero area iritsi eta hane bai klasifikatzea, pozik. Izan ere, horra iristeko bide luze egin duzu, Gipuzkoako txapelketa, Espainiako txapelketak, konta eguzu pixka bat, nola joan ziren? Hasi nitzanetik, lehenengo irabazi nuen Euskadiko txapelketa, gero Gipuzkoakoa, berriz Euskadikoa, eta gero junitzen Espainikota, eta lehengo urtean eta ez nuen ez errin, eta aurten 2. eta munduko 3. Eta norbaiti eskaini beharko bazenioke egin duzun guzti hau, zuri laguntzeagatik, bertan egoteagatik, ze izen ateratzen dira hor? Hemen ikustituzue Etxe Ondokoik, Arzuagak eta Ruta 33, eta zuei. Etxetik ere apoio pixka bat jasoko duzu, ez? Aitak, lehoko guztietan mateitela. Eta nondik sortu zaizu afizio hau, edo ez dizu inoiz esan mutientzat afizioa dela, neskantzat ez dela, ez duzu inoiz horrelako erik entzun? Bai, askotan entzun dut, eta zautu nuen junitzala Hondarribia lagun batek ikustea, eta han neska bat ikusi nuen, eta orduan aita eskatu nion bizikleta, eta hortik daukat afizioa. Eta aurrera jarraitzeko asmoz noski? Bai. Indarra emango zizun guztionek, ez? Bai, desente. Eta orain ja Suizatik etxera itzuli, eta zer esan itzu jendeak, nolako babesa edo jaso duzu? Jende askok zorion duta.